2005an estreinatzen da Upa Etxebeste eta ordutik urtero, edo kasik urtero, izan dira euskarazko filmak, luze metraiak eta labur metraiak eta dokumentalak. Horregatik, esaten dut, baina ez da gauza, ez da liburu bat idatzi behar horretarako, euskal zinema kontinuidadez eta nola edo alako normaltasunez hortik aurrera egiten hasten dela. Ez du esan nahi, lehenago ez denik ezer egin eta liburu honetan kontatzen dira ordura artekoak, ez? 20. mende osoan euskaraz egin den produkzioa, eta ez bakarrik zineman, baina beti izan da idealismotik, militantziatik, altruismotik, gauza asko Norbere Bizkarraren gainera ekarrita, eta, holaxe ez, horregatik ere, lehenengo pelikulak beti izan dira dokumentalak. Eta fikzio bate egiten hasten garenerako, denbora asko pasatu behar da, ez? Zinema Euskal Herrira iristen den momentutik, planteatzen da galdera nola harreman du zinemarekin, euskaldungoaren partetik, euskaldun batzuen partetik, ez? Eta hor kontatzen dut liburuan nola hasiera batean eman dezagun abertzalego ofiziala kezkatuago zegoen zinemari izen bat asmatzen, ez eta zinema pelikulak egitearekin, ez? Kontuan izan behar da, zinema gauza modernoa zela, hiriari lotua, liberala, eta euskaldungoa, iparraldean eta bai hegoaldean oso kontrolatuta zegoela apez jentearengatik. Eta gero 30ko hamarkadan, etzen sortu euskarazko zinemarik, pentsa orduan zinema sonoroa asmatzen denean, eta garai hartan, 30ko hamarkadan, pelikularen batetan, pelikula gutxi batzuetan, ere horrela esaldiren bat, elkarrizketa txikiren bat edo ageri da euskaraz. Kanpoko dokumentalen batean, Opeide Basken edo Sinfonia Baskan, baina dira hori simbolikoak, ez, edo indigenen hizkuntza erakusteko zebitxia den, ez komunikazio hizkuntza bat bezala. Lehenengo pelikula euskaraz gure sorlekua da, dakigunez, 1956an estrenatu zena Azparnen, eta hori bai, goitik bera euskaraz ekina, euskaraz narratua, Elizalde Zerbitzari apezak egindako testu batekin, eta hor bai hasten dira pelikula batzuk osoki euskaraz izaten. Kulturaren elementu moderno asko euskarara iparraldetik sartu dira. Naiz eta gero, gehienetan popularizatu edo zabaldu Hego Euskal Herrian. Gertatzen dena da, klaro, hemen 20. mendean, hegoaldean, kasi 50 urtez diktadurak izan dira, lehenengo Primo de Riverarena eta gero Francorena. Noiz egin da zinema hemen, edo noiz izan dira zinema egiteko saiakerak? Hegoaldean gobernu bat egon den aro laburretan, 30ko hamarkadan saiakera batzuk, eta bereziki 80ko hamarkadatik aurrera. Eta iparraldean, orain arte ez da ere halakorik egon. Egiten ziren gauza bakarrak, egiten ziren edo iparraldean edo diasporan edo exilioan, baina iparraldean egiten zirenak ziren oso gauza humilak, han ere etzegoen mediorik eta orain arte, duela 3 urte arte, ez da egon instituzio propiorik. Nire ustez, iparraldea momentu honetan dagoela hegoaldea 70ko hamarkadan eta 80ko hamarkadan zegoen momentuaren antzeko momentu batean. Nahi dut orain hasten dira iparraldean ekoiztetxe batzuk agertzen, egile batzuk agertzen, zinema egin nahi duen teknikari batzuk agertzen, eta instituzio bat dago lehen aldiz. Eta nik uste dut orain dela ere momentua apustua egiteko instituzioen partetik iparraldean.
ezagutzen ez denaren influentzia izatea zaila da, ez? Baina bai pentsatzen dut, bueno, kanon bat edo markatu zuela bereziki Amalurrek, nahiz eta pelikula hori etzen euskaraz egina izan, eta lehenago ere beste batzuek, baina bereziki Amalurrek, eta asko markatu dituela ondotik etorritako pelikula asko, ez? Euskal zinemaren historia izan da oraintsu arte kate begiz kate begi apurtzen zen kate bat.